gaude ikastola. Baina begira, txantxu ez da? Bakarrik etorri, begira zer ekarri duen. Zer ekarri du txantxu? Zer ekarri du? Kandela bat. Kandela bat, eta zuek ere zerbait ekarri duzue gaur uste dut. Zer ekarri duzuzuk, zer da hori? Eskuargiak, baina zertarako ekarri dugu hau? Ekarri duzue hori, jantiok, kandela, zuk luken buruko argia, eta zuk eskuargia, zertarako? Zer gertatzen da da? Elektrizitatea moztu du gure auzapezak, eta orduan, zer gertatzen da elektrizitatea mozten delarik? Askarotenia ikastola sortu ginuen guraso talde batek duela bizpahiru urte. Bueno, ziren biltzen lehenago ere, egin nuelako ikastola bat ziburun, ez? Inguruko herrietan bada ikastola bat, baina gure ustez importantea da herri bakoitzan ikastola izatea, herrian euskaldunak sortzeko eta baita ere herrian euskaren inguruko dinamika bat izateko. Eta beraz lortu ginuen duela bi urte irekitzen ikastola hiru aurrekin, beraz ikastola txiki bat. Pixkanaka joan da handitzen, gaur egun 13 aur badaude, 10 familia eta beraz hori da ikastola txiki bat, nire ustez baldintza oso honetan ari dira aurrak, zenta txikia da, herrian dago, eta bueno, polita, proiektu polita da, gurasoak inplikatzen gira asko, guraso elkartea, baita bulegoan, andereñoak, langileak, denek parte hartzen dugu gauza askotan, orduan herri proiektua da, ez bakarrik gurasoena, baizik eta herriarena, eta gurasoena ere bai, ez da edozen eskolan aurra ez hartza bezala, baizik eta bueno, denbora eta lana da, baina polita da, zenta gure aurren etorkizuna da. Guk lortu ginuen beraz, eskola publikoa aurretan zegoen bitartean, lur zati txiki hontan gelditzea. Orduan, bagenituela bi urteko hitzarmena ginuen auzapezarekin, eskola publikoko aurrak onat itzuli arte. Gauza da, azken urtean egon garela herrikotxarekin negoziatzen, beste leku bat atxemateko, baina auzapezak ez dakigu oso ondo zer gaitik, ez zigun baikorki zerri erantzuten, beti erraten zigun ez zela bere betea barra, berak ez duela leku publikorik atxeman beharrik, eta aski ginuela apartamendu bat atxematea. Orduan, ikusi zegoera, mobilizatu gira, berak ez du asko apreziatu mobilizazioa, eta erran digu, hortik kanpora joan behar ginela, eta nola ez ginen joaten, guk erran digu, gu ados gira, hemen joateko ez dira baldintza honenak, guretzat ez da aterberik, lekua txikiegia gelditzen ari da, baina ez gira kalera joanen. Orduan ez bai diguzu beste atera joan proposatzen, hemen geldituko gira. Orduan horren aintzinan, auziperatu gaitu behin, bi aldiz, eta beraz epailak zoritxarrez arrazoin eman zion leku publiko batean gaudelako, eta orduan errantzuen joan behar ginela 7 egunen buruan. Baina karo, hainbeste hilabete sekatzen ari garena ez dugu 7 egunetan atxeman, eta beraz erabaki dugu hemen gelditzea, isuna pagatuz gainera, zenta errantzion 100 euroko isuna pagatu beharko ginuela. Eskerrak Euskal Herri osotik badugula kriston sostengoa eta elkartasuna, eta beraz hori esker lortu dugula lehen 4.300 euroko txekea ordaintzea, mine egin digu, zenta diru hori herriko txera doa zertarako ez dakigu songi, ikustiz prefabrikatu batzuetan gaudela ala ere lotxagarria da, hortara iristea. Beraz hortan gaude, hemen segitzen dugu, orain behar bairugarren auzi batukanen dugu, zenta nola ez garen joaten nahi du 100 eurotik 400 eurora pasatzea, elektrizitatea baita ere moztu digu, oza, ari da egiten alduen guztia gu hemendik kanporatzeko, baina denbora berean guk egindago proposamenei ezetz erraiten die. Ez du nahi herriaren lur batean egoitea, guk proposatu diogu kontseilu orokorraren lur batera joaitea, baina bere baimena behar dugu. Eskola publikoko aurrak gaur itzuli dira, eta zokoa, beraraiek zokoako auzoan zeuden, zokoako prefabrikatuak utxak daude, utxak eta elektrizitatearekin. Ordan lotxagarria da gu hemen egotea olako baldintzetan, eta hango lekua utxa egotea. Herrikotxak proposatzen digu lokal bat, hemendik urrun, ez dena, bat ere zentroan eta iaia autopista gainean dena.
guretzat ezinezkoa da hori onartzea. Hori onartzen badugu da ikastolarik ez izatea hemendik bi urtera. Deia gurasoak ez gira denak prest ara joateko, eta seur da aur berririk ez ginukera lortuko. Ez dugu galde egiten gaztelu bat, baina ala ere leku duin bat, hori autopistan doan, kutsadura, arrabotsa harrigarria, ezetasun handia bada, moskitoak badira, oso urrun da. Urrun baldin bada gutxienez behar duzu eskaini leku polit bat, egoki bat, goxo bat. Hor urrun da, eta gainera lekua ez da bat ere egokia. Orduan ba, pena askorekin erran barri izan diogu auzapezari ez ez. Maika, hau zure ala? Gure hor dagoa edo da Manifara deitzea, Euskal Herriko jende guztia deitzen dugu Manifara etortzea eta berriro ere guri elkartasuna adieraztea eta ba agian presio ematea auzapezari eta ez bada auzapezarik ba bere inguruko jendeari ba erran dezaioten aski dela eta ikastola ez unkitzeko eta aterabide bat emateko egoera lotsagarri honi. Ba, ez dakit piskategia da bitxia dela, aukakola ilunpean, eien bengalo tipi hortan lanean ala ere, irripoza eta sekulako irriñoarekin buruan, eta ondoan eraikin berri-berri bat, argindarra sobran iduriz, no? Klaseak argituak hor dira, egia da piska bitxia dela, bada alako irudi bat zinez bitxia. Ez dakit, hola ikusi behar den ikastolen egoera edo euskararen egoera ustut dela hori. Numait, basoko batean emaiten da euskara, argin nahi gabe, baina ez du importaik aurrak pozit dira. Horren kontra holdartu nahi bali madugu, bada sistema simple bat, da larumatean, unarat etorri lauetan, eta gurekin pasatu denbora goxo bat, nola nik ala ere espero dut alaitxu izanen dela, nola denen artean izanen girelarik, eta ez hola bazterturik, ba, denen artean izanen girelarik indar zerbait lortuko dugu gure artean, eta ea bertze bizpairu hilabeteren zat indar beritzen giren.